Arratsaldeon, Enrique Maiak eta bere taldeak festaren erdigunetik bazterrera itzularazi nahi dituela Herri Sanferminak salatu du Herri Sanferminak plataformak. Haren arabera, Iruñeko alkateak ez die baimenik eman txosnak alde zarrean jartzeko. Bada plataformak ohartarazi duenez, Iruñeko udalak ikusezin bihurtu nahi ditu Herri Sanferminak eta jaiak ospatzeko beste modu batzuk biletuko dituztela jakitera eman du plataformak. Herri Sanferminen bultzatzaileok haserre gaude. Iruñeko udalak alde zaharretik bota gaitu. Udal ordezkarien argudio nagusia alde zaharreko bizilagunei eragingo litzaizkieken eragozpenak ekiditeko ustezko helburua zen. Herritar guztiek gozatu eta deskantsatu ahal izanen duten festengan sinesten dugu. Hala ere, ezezko borobil bat jaso genuen berriz ere maiatzaren hasieran. Udal honek oztopo gisa ulertzen ditu Herri Sanferminak eta horregatik ikustezin bilakatu nahi gaitu. Udalaren ezezkoen eta baztertzearen ondorioz, programa hau bere horretan bertan behera uztea erabaki dugu, eta txosnagunerik ez jartzea. Hori bai, horrek ez du esan nahi, Herri Sanferminak desagertuko direnik. Gure balioak erdigunean jarri eta aldarrikatuko dituzten festak ospatzeko beste modu batzuk bilatuko ditugu. Haserre hori, Herri Sanferminetako aldeko indar bilakatuko dugu. Lanean jarraitzen dugu, datozten Sanferminen berezi hauek, benetako loraldi herrikoi bat izateko. Espainiako gobernuak esleitu ditu Iruña, Oka eta Gasteiz arteko abiadura handiko trenaren lanak. Zehazki, Burgos Gasteiz abiadura handiko linea Gasteizko sarbiderekin lotzen duen plataforma erekitzeko lanak dira esleitu direnak. Kontratuaren arabera, 27,5 milioi euroko kostua izango dute eta urtebeteko epean amaituko dira. Deniz Itxaso, Espainiako gobernuak Euskal Autonomia Erkidegoan duen ordezkariak egin du iragarpena eta azpimarratu du Espainiako gobernuak konpromiso osoa duela AZTaren obrak bizkortzeko. Nafarroan bestalde 4 urte eta gero, oraindik zehazteko dago Nafarroako AZTaren eta Euskal Y-koaren arteko lotura non egingo den. Nafarroako parlamentuan hizpide izan dute asteon gaia eta desadostasuna izan da nagusi. Udane Arbeo Ezkio. Ramon Alzorriz PSren Nafarroako parlamentuko bozeramaileak defendatu duenez, garrantzitsuena da abiadura handiko trena Nafarrara iriste, alde batera utzi da Euskadi irekin non lotuko den. Navarra sumaketa gero abaik berriz, lotura hori hemen Ezkiotik egitea defendatu du Foru Erkidegaren interesentzat hobea dela iritzita. Ekainean hil honetan biltzekoak dira Nafarroako gobernua eta Eusko Jaurlaritza Espainiako gobernuarekin eta mahai gainean dauden bi aukera nagusi horiek aztertuko dituzte, Gasteizko lotura eta hemengoa Ezkiokoa. Egungo Espainiako garraio ministroak oraindik ez du zehaztu zer lotura nahiago duen, baina litekena da bi gobernuekin bilera egitean, bertan bere ikuspegiari buruzko argibide batzuk ematea. Dena den, orain arte Jaurlaritzarekin eta Nafarroako gobernuarekin egindako bilera teknikoetan iradoki du Gasteizko lotura edo Gasteizko proposamena nahiago duela, merkeagoa delako eta teknikoki konplexutasun txikiagokoa delako. Aldiz Jaurlaritzak Ezkioko lotura nahiago du eta Barkosen gobernuak ere bigarren aukera hori hobetsi zuen iragan legealdian. Bestalde Bilduk Alduguk eta Ezkerrak azpiegitura honen aurka egin dute eta entzun dezagun jarraian Raquel Sánchez Espainiako garraio eta mugikortasun ministroa. Hemos multiplicado 2,3 veces, el presupuesto que ustedes y que usted apoyaba. Pero lo que todavía es más importante, yo creo que es también necesario señalarlo, mantenemos una excelente relación con la Consejería de Cohesión Territorial del Gobierno de Navarra y también del Gobierno del País Vasco para, entre otras cosas, poder resolver y definir cuál es el trazado de las infraestructuras ferroviarias, cuál es el trazado que desde luego debe resolverse para hacer posible esa conexión entre Pamplona y la Y vasca. Zehazkaren ilegitea atzera bota du Paueko administrazioa auzitegiak. Hain zen ere, zehazkak prozedura desegokia hautatu zuela ebatzi du.
Hala, erabakiaren aurrean, Peio Joraiuria Zeazkako lehendakariak aitzaki politikoa salatu du, eta iragarri du erantzun politikoa prestatzen dabiltzara. Badakigu azterketan gaia hori politikoa da, ez da judiziala, ez da pedagogikoa, ez da antolaketa kontu bat, erabaki politiko bat da, Parisetik hartua, gure ikasleak azterketak frantsesez egin behar dituztela, eta orai arte euskaraz egiten zutena ez dela gehiago posible izanen. Beraz, erabaki politiko bat da, guk politikoki erantzunen dugu, desobentziarako deia egin dugu, bai ikasleai brebetari buruz, zientzietako froga hori euskaraz egin izaten, deialdia zabaldu dugu ere irakasleai, desobentziarako eta ondoko egunetan agertuko da ere zer erabaki duten irakasleak, eta instituzioen sustengua ere eskatu dugu. Instituzio horiek ere gurekin batera izenpetu zuten hitzarmen hori, beraz gurekin batera. Ipar Euskal Herrian ere, konpentsazio legea indarrean sartu da 24 herritan. Lehen mailako arazoa da etxebizitzarena. Alokairu turistikoen merkatua erabat aldatu nahi duen legea da. Eztabaida luzearen ostean onartu zuen elkargoak konpentsazio legea. Gerora baina Airbnb barkatu plataformak eta hainbat jabe pribatuk sorturiko elkarteek elegitea jarri zuten. Neurria bultzatu dutenen artean Alda elkartea dago eta gaur elkarretaratzea egin dute Miarritzen. Bada Aldak salatu duenez, elegitea jarri dutenek ez dute legea errespetatzen. Izan ere eraikin batean, pertsona batek ez badu nahi, ezin dela etxebizitza turistikorik jarri adierazi dute. Hala ere kontrolik ez dagoela ohartarazi dute. Hego Euskal Herrian berriz, EH Bilduk Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako lurzoraren legea aldatzea proposatu du. Alokairu soziala sustatzeko. Hiri plangintzan babes publikoko etxebizitza guztien, 50% alokairu sozialera bideratzea arautu nahi du. Eta koalizioak bihar eramango du lege proposamena Eusko Jaurlaritzako osoko bilkurara. Unai Fernandez de Botoño EH Bilduko legebiltzarkidea. Hirigintzatik jada planifikatzen diren babes ofizialeko etxeen kopuru minimo bat dedikatu dadila, bideratu dadila jada urbanismotik, hirigintzatik, zertara? Alokairura. Eta beraz eskatzen dugu, hirigintza kalifikazioan jada zehaztea, babes publikoko etxebizitza hoien erdia, guk eskatu dugu erdia, gutxienez, bideratu dadila hirigintzara. Jaurlaritzak irizpen negatiboa eman dio proposamen honi. Esan behar da, aldaketa bat proposatzen genuela lurzoruaren legean, 2006ko lurzoruaren legean, eta Jaurlaritzak bere irizpen negatiboan esaten du laburbilduz ez dagoela justifikatuta neurri hori. Eta etxebizitzaz gabiltzala, Batu elkarlaguntza sareak elkarretaratzea egin du Basaurin, eta ondoren, kanpaldi bati ekingo diote hango Arizgoiti plazan. Hego Uribe eskualdeko 18 herritar kalean gelditzeko arriskuan daudela salatzeko. Batuk irtenbide bat eskatzen du herritar horientzat eta interpelazio zuzena egin die instituzioei auziaz ardura daitezen. Maiatzaren 5ean argitara eman genuen Basauri eta Rigorriagako auzokideak diren Kuki, Maider, Mustafa, Serpil, Nihal, Seda, Fatimetu, Emir, Elbatul, Ilies, Hafida, Wala, Karim, Zakarias, Erkia, Mohamed, Adam eta Amin kalean geratzeko arriskuan daudela arrazoi ezberdinak direla medio. Dirurik ez, indarkeria matxista, babes falta zerbitzu publikoen partetik, eta bar. Ordea, Basauriko udalak eta bestelako erakundeek, Etxebide, Alokabide, Bidebi,
ez ikusiarena egiten jarraitzen dute. Egoera larria da. Alarma egoera horren testu inguruan, kide batek bortxaketa saiakera pairatu du, dagoeneko bere kaseroaren partetik. Berriro diogu, egoera oso larria da, eta erakundeek ezin dute egoera honen aurrean horrelako jarrera arduragabearekin jokatu. Donostiako hainbat auzo elkartek eta gizarte mugimenduk 40 inguru guztira protestara deitu dute ekainaren 18-rako. Gipuzkoako hiriburuko hiri eredua aldatzea eskatzeko. Manifestazioa arratsaldeko 6etan abiatuko da Araba Parketik eta eredu aldaketa baten alde berreskura dezagun hiria lelopean egingo den manifestazioa Donostiako kolektiboek abian jarriko dituzten ekimen partekatu batzuen lehen urratsa izango da. Uraen agentziak oniritzia eman dio Lezaman zabaldu nahi duten zabortegiari. Hondakindegiak 4 milioi metro kubikoko edukiera izango luke. Zaldibarkoak halako bi. Udane Arbeo Eskio. Enpresa pribatu batek hondakinez arriskutsuen balorizazio planta bat eraiki nahi du Ganguren mendiaren magalean Lezaman. Aurreikusitako instalazioak 40 hektareako azalera hartuko luke Txorierriko korridorearen ondoan eta 55 pulzelairen tamainarekin alderatu dezakegu. Honen aurka baina udaleko osoko bilkurak adierazpen instituzional baten bidez proiektuaren gaineko gaitzespena adierazi dio Eusko Jaurlaritzari eta uraren agentziari eskatu dio Ingeotik enpresak egindako txosten teknikoa kontuan hartzeko beraien iritziz proiektua herriko hirigintza planarekin bateragarria ez dela azpimarratu baitute. Enpresa pribatu batek hondakinez arriskutsuen balorizazio planta bat eraiki nahi du Ganguren mendiaren magalean, Lezaman. Aurreikusitako instalazioak 40 hektareako azalera hartuko luke, Txorierriko korridorearen ondoan, Lezama eta Zamudio artean. 55 futbol zeleiren tamainarekin alderatu daiteke, eta 4 milioi metro kubikoko edukiera izango du Zaldibarko zabortegiarena bikoiztuz, Euskal Autonomia Erkidegoko handiena izateraino. Uraren Euskal Agentziak egingarritza jo du hondakinen balorizaziorako egitura. Maiatza hasieran kaleratutako txosten batean dio potentzialki baimen emateko modukoa dela proiektua. Uraren kudeaketari dagokionez beharrezko baldintza guztiak betetzen dituelako. Lezamako udalaren arabera baina proiektuak ez ditu Lezamako hirigintza planaren baldintzak betetzen, eta beraz ez da bideragarria. Udalak txosten bat egiteko eskatu zion Ingeotik SM enpresari. Promoziones Zubiarraun enpresak udalerrian balorizazio planta bat eraikitzeko izango lukeen bideragarritasun kontsultari buruz. Irizpen tekniko ardio baterazina dela zabortegi bat eraikitzea Asoa ibaiaren arroan, Eguzkitza baserriaren inguruan, Aretxalde auzoan, Lezama Zamudio autobiaren irteeratik gertu lurralde antolatzeko plangintzarako edo ingurumen legeriarako hainbat arau betetzen ez dituelako besteak beste. Gauzak horrela udaleko osoko bilkurak adierazpen instituzional baten bidez proiektuaren gaineko gaitzespen adierazi zion Jaurlaritzari eta uraren agentziari ere eskatu zion Ingeotik enpresak egindako txostena kontuan hartzeko. Udala ez ezik ekologistak ere proiektuaren aurka agertu dira. Dena den Tapia legearen bidez Jaurlaritzak proiektua baimendu dezake, udala aurka egonda ere. Hala ere oraindik ingurumenarekin eta bestelako baldintzekin lotutako baimenak eman beharko lituzke Eusko Jaurlaritzak proiektuak aurrera egiteko, eta erakundeak esan duenez oraindik ez zaio halako baimenak emateko eskaerarik iritsi. Petronorrek 2 urte barru martxan jarri nahi du erregai sintotikoen planta. 103 milioi euroko inbertzioa egingo du eta dagoeneko eraikitzen hasi da. Bilboko portuko deskarbonizazio nukleoko lehen azpiegitura izango da. Bilboko portua martxan jarri asmo duen deskarbonizazio nukleoa eraikitzeko proiektua hasi du Petronorrek erregai sintetikoen plantak eta hiri hondakinak pirolisi bidez energia bilakatzeko proiektuak osatuko dute lehen azpiegitura eta egitasmoak 103 milioi euroko kostua izango du eta Petronorren asmoa da hemendik 2 urtera planta hori martxan izatea. Hidrogenoaren Euskal Korridorearen kate begi garrantzitsuenetakoa dela adierazi dute eta
eta proiektuak Jaurlaritzaren babesa eta Kutxabanken finantzaketa izango du. Inigo Urkullu lehendakariak adierazi du etorkizun berri baten lehen harria jarri dutela proiektu honetan eta beraz entzun dezagun. Gaur, elkarrekin, etorkizun berri baten lehen harria jarriko dugu. Energia iturri berrien, erregai garbien, deskarbonizazio proiektuen eta ekonomia zirkularraren aldeko apostua da. Energia transizioaren abanguardian jartzeko konpromiso sendoa hartu dugu. Itsasmailaren igoeraren ondorioak neurtzeko tresna bat aurkeztu du Astik. Hain zuzen ere, Martil proiektuak olatuen talken eragina neurtzen du. Eta Miarritzen, Bermeon, Donostian eta Zarautzen ari dira neurketak egiten. Azpizentro teknologikoa gidatu du Marlit proiektua berotze globalaren ondorioz kostaldeko herrietan sortutako arriskuen aurrean konponbideak bilatzeko helburuarekin. Emaitzen artean, olatuen parametroak neurtzeko aukera ematen duen bideometria sisteman oinarritutako tresnen garapena eta olatue kostaldeko egituretan duten inpaktuaren indarra neurtzen duen sentsore bat edo olatu uholden prozesuak erreproduzitzeko gai diren eredu informatikoak daude. Euskadi Bono Denda ekimenaren 3. edizioa bihar jarriko da abian, gaur aurkeztua izan eta gero. Aporta 200.000 euros a esta iniciativa para poner en marcha, poner a disposición de los comercios alaveses 19.000 bonos adicionales a los que ya ponía el gobierno vasco. Alkontzako beharginek greban jarraituko dutela berretzi diote Hamaika telebistari. Urko Herrera langile batzordeko kidearekin hitz egin du. Maiatzak 24 egingo zen epaiketa, baina epaiketa atzeratu egin da ekainaren 28 arte. Maiatzak 27 ostiralean batu ginen grebalari guztiak eta adostu genuen ekainak 28 arte grebal jarraitzea. Datorren astean ekainak 7 egun beteko ditugu greba mugagabean. Eta irizak momentuz ez da agertu egun batez ere ez. Euskal Herriko pentsionen mugimenduak manifestazioa deitu du ekainaren 9. Enplegu pentsio planak sustatzeko lege proiektuaren tramitazioa gelditzea eskatzeko. Espainiako auzitegi gorenan esku zegoen Estrasburgoko urtarrilaren 18an emandako sententzia betearaztea, baina epaile batek ebatzi du ez dutela berrikusiko Xavier Atristaini 2013an ezarritako 17 urteko zigorra. Epaileek argudiatu dutenez, inkomunikazio garaian egindako deklarazioez gain, badira deklarazio horiekin lotuta ez dauden beste froga batzuk, eta horiekin ondorio berera iritzik izango lirateke zigorraren oinarrian dauden gertaerei buruzko epaia ematerakoan.
Azke utzi dute Gabi Darazpe GKS-eko kidea. Ostegunean atzilotu zuten lapurtarra eta berehala Martuteneko espetxean sartu zuten. 6 hilabeteko kondena zuen 2018tik, baina abokatuek errekurtsoa jarri zuten atzo. Gaur goizean epaileak onartu du eta azke utzi dute gazte lapurtarra. 2016an Bilbon izandako ikasle greba baten harira, desorden publikoa leporatu zioten. Orain behin-behinean azke uztea onartu du epaileak. Zientzia arloan Marten hautza nola arrotzen den azaldu dute Euskal Herriko Unibertsitateko zientzialariek. Urtebete inguru eman dute Marteko atmosfera ikertzen. EHUren Bilboko Ingineritza Eskolako Zientzia Planetarioaren taldeak. Orain datu berriak dituzte zientzialariek. Asier Mungiria EHUko Zientzia Planetarioaren taldeko kidea. Perseverance llegatu zenetik Marteko azalera datuak hartu ditu, eta geuk ikasten ari gara orain. Eta, oso datu onak dira eta nahiko pozik gaude. Eta, misterio asko daude hautsaren inguruan, adibidez, ez dakigu nola sortzen eta edatzen diren planeta osoa estaltzen duten hauts ekaitzak. Eta, oso garrantzitsua da hautsa nola jasotzen den jakitea Marteko meteorologia ulertu ahal izateko. Gerrak 4.000 herritar baino gehiago hil ditu Ukrainian Nazio Batuen erakundearen arabera. Gatazka piztu zenetik otsailaren 24an 4.094 pertsona hil dira eta 4.816 zauritu dituzte. Greziako refuxiatu esparruetako haurrak Euskal Herrira ekartzeko ekinbidea aurkeztu dute orain gutxi ongi etorri refuxiatu taldeak eta mugak zabalduz elkarteak. Arantza Gutierrez, ongi etorri refuxiatuak elkarteko bozeramailea. Bertan dauden ONG-ek eta adibidez mugarik gabeko medikoek egin dituzten ohartarazten digute horren inguruan, ez? Nola hor daudela pertsona asko arazo larriekin, osasun arazo larriekin eta hien artean umeak daude. Eta pentsatzen dugun umeak Grezian dauden ume hoiek guretzat direla Ukrainatik datozen ume hoiek bezain importanteak. Orduan, zergatik orain ikusi dugulako posiblea dela, Europak nahi duenean irekitzen dituela bide hoiek, eta orduan esaten dugu, bale, ireki ezazue. Ireki duzue Ukrainiako pertsonentzat, ireki ezazue ere bai hor, abandonatuta dituzuen, Grezian abandonatuta dituzuen pertsona horientzako, ez? Eta bereziki umentzako. Gasteizek badu dagoeneko jaietako kartela, ha vuelto izenpean. Zeledone irudi erraldoia ageri da, Andre Mari Zuriaren plazara iristen. Ez dira nau. Gasteizek dagoeneko badu Andre Maria Zuriaren jaiak iragarriko dituen kartela. Ha vuelto izenpean, Zeledonek izaki erraldoi baten moduan irudikatuta, Andre Maria Zuriaren plazara egindako itzulera erakusten du, altxaturi dagoen eskuen itsasoa zain duela, gasteiztarrak Zeledonen jaitsieraren zain dauden bezala. Jaiak iragartzeko kartelen lehiaketaren irabazlea da diseinuaren egilea, Luis Carlos Orduz, 31 urteko diseinatzaile eta ilustratzaile gasteiztarra eta 1.500 euroko saria jasoko du. B-serieko zinemazale handia da eta mota horretako filmak ekarri nahi izan ditu gogora bere diseinuarekin.
Vale, pues mira, la idea, el cartel como tal está basado en los pósters de Godzilla de los años 50, ¿no? Entonces la idea es como eso, esos pósters en los que hay un monstruo gigantesco que llega a la ciudad y la gente ya se lo espera siempre, ¿no? Vuelve, y entonces hay cada 3 o 4 años había pelis de este estilo, había un cartel gigante y siempre era igual, ¿no? Entonces quise darle como esa vuelta, ¿no? A que fuese en Vitoria, pues fuese una cosa más amena, más alegre, más guay, y eso, ya que vuelve Celedón después de 2 años, ¿no? Pues que vuelva a lo grande y que la gente en vez de huir, pues que le reciba como, vamos, un dios en la plaza. Kartelen lehiaketara 34 lan aurkeztu dituzte guztira, horietatik 18 gasteiztarrak eta 2 arabarrak. 4 diseinu iritsi ziren finalera, tartean irabazlearena eta beste 3 250 euroko sari bana jasoko dute. Zeledonen jaitsiera eta ohiko egitarauaz gain jaietan ohikoak diren beste ekintzak ere izango dira. Horren adibide dira Gasteizko txosnetako kontzertuak. Izan ere, 2 hilabete falta badira ere, dagoeneko hasi dira abuztuaren 4tik 9 izango diren kontzertuak aurreratzen. Gasteizko kampusean izango diren lehenak Ibilbedi Nafarrak eta Willis Drummond Bayona Rock taldea izango dira. Horrez gain, dab gaua ere egingo dela jakitera eman dute Aiaraldeko soinu sistemarekin. Paco Aristik duela 22 urte idatzi zuen Nire Ustapide eta Jon Zabaletak ilustratu zuen Irudi koloretsuz. Persona askorekin gertatzen da, izena hor geratzen da, Salvador, Ustapide, Matalaz, nor izan zen, hor natzean beti goten da historia bat, eta Ustapide natzean ere, hala izan zen eta nisa saiatu nintzen, liburu hau da, duela 22 urte idatzitakoa, Berso Zal elkartearen aginduz, edo haien proposamenez, egin ziren hainbat liburu, eta helburua zen gazteentzako egokitzea bersolari ospetsu batzuen bizitzak. Gaztegi institutuetan eta norbait irakurtzitzatzen. Plan horren barroan egindakoa da. Eta nik entzuna nuen Ustapide, baina deskubritu nuen hasi nintzen, dokumentazioa pixka eta harrakatzen da, deskubritu nuen Ustapide, esan dezagun, etiketa horren atzean dagoen persona. Euskal Eskola Publikoaren jaia ospatuko da ekainaren 5ean Bastidan. Hamaika telebista bertan izango da eta eguneko irudi onenekin osatutako saio berezia eskainiko dugu 10etatik aurrera. Ez galdu. Nik ez dakituen nik handitan zen aiteten izan, baina ikusiko nuke guztandiz Euskal Eskola Publikotik datorren edozein hiritar lehendakari. Hei, nik ez dakituen nik handitan zen aiteten izan, baina ikusiko nuke guztandiz Euskal Eskola Publikotik datorren edozein hiritar lehendakari. Azken musika zuzenean zaioan regean jarrai disko bildumaren protagonistekin izan zen Koldo Otamendi aurkezlea. Erreportaje osoa 11.eus atarian duzuen, eta orain laburpen batekin utziko zaituztegu. Besterik ez guraldetik gogoratu, une oro aurkituko gaituzuela, zuzenean ala nahieran 11.eus atarian. Ondo izan. Egean jarrai LPA edo proiektua sortu zen etxean konfinaute egon ginenean, apurtzo bat ezin gara geldirik egon, ipurdi edeko beti mugidu gurean. Bai, proiektu honek erakusten dauena da, hori, azpian edo medio handietan agertzen ez badira ere, badagoela pilo bat kolektibo, pilo bat musika talde, eta inkluso batu garenak gauza potolo bat egiteko. Igual errege mugimenduan edo Euskal Herrian inoiz ez da olako bildumarik egin. Bai, eta modu batez harremanak bai sendotutea gehiago, eta errege eta eska komunidade hori bateratu bat izatea eta sendoa. Nik uste kolektiboen garrantzia aipatu behar dela disko eta proiektu honetan, porque beraien barik disko honek bezauen aukingo irtera. Alde batetik bai ekonomikoki eta beste aldetik bai bizualki bai. Kolektiboak pintzaten dutenak, zer emango dute bera pintzatetan? Olako disko bat. Eta modu baten gabiz Euskal Herriko taldeak bultzatuten, Euskarazko erregia bultzatuten, eta bertakoa bultzatuten. 1000 kopia atera dugu, 1000 kopia honi dauz Euskal Herri mailan banatuta, eta egiazkiz kasi agortuta, badaude kolektibo batzuk badituztela oraindik salgai, zabaldu dala nahiko Euskal Herri mailan eta da argazki oso polit bat. Ikusi beharko dugu, 10 urte barru beste argazkitxo bat egiten badugu, zer nolako osasuna daukan mugimendu honek, baina seguru nago, hau bada hasiera, gutxi gora bera, elangoa izango den garapena, ez?
handitan zen aiteten izan, baina ikusiko nuke gustu handiz Euskal Eskola Publikotik datorren edozein hiritar lehendakari. Hey, nik ez dakit oraindik handitan zen aiteten izan, baina ikusiko nuke gustu handiz Euskal Eskola